Eguerdi hon guztioi. Hizkuntza ohituren kontuetan, egia esan, keinu txiki batek, jarrera aldaketa txiki batek, eragin nabarmena, handia izan dezake. Baina, norberak egiten duen keinu txiki hori edo jarrera aldaketa horrek, baitere, esfortzu eta alegin handia eskatzen du. Gaurkoan, ekitaldi honetan, esfortzu horren eta alegin horren errekonozimendua eskainiko dizuegu. Ekitaldi honetan, hainbat enpresetan lan egiten duzuen langileok eta bertan programa honetan parte hartu duzuenok zuen aitortza jasoko duzue. Bertan izango ditugu batetik Bingen Zupiria, Kultura eta Hizkuntza Politikako sailburua, Miren Dobaran, Hizkuntza Politikako sailburu ordea, Garbine Mendizabal, Gipuzkoako Hizkuntza Berdintasun zuzendaria eta Maite Peña, Gipuzkoako Foru Aldundiko Gizarte Politiketako diputatua. Esandakoa, guztioi gure eskertza aldez aurretik. Eta oraintxe, Maite Peña diputatu andereari hitza emango diot. Ongi etorri guztioi. Sailburu jauna, agintariak, lagunok, eguerdi on guztioi eta mila esker etortzeagatik. Niretzat benetan pozgarria da ekitaldi honi hasiera ematea. Eta bertaratu zareten guztioi, ongi etorririk beroena ematea. Adinekoen zaintza eta euskara uztartzen ditugu gaurko ekitaldian. Interesgarria oso. Eta batez ere, abesgarria zentzu askotan. Zergatik diot hau? Ba, hizkuntza berdintasunaren arloan, aurre pausoak emateaz gain, zaintza edo arreta eredu geroz eta osoago eta hobeago baterantz goazelako. Eta eredu horretan, nola ez, hizkuntza kontutan izateko zerbait da. Hala ere, hau ez da kontu berria, ondo dakizute bezala. Urteetan zehar, elkarrekin landu degun zerbait baizik, eta elkarrekin hori azpimarratu nahiko nuke. Argi dago, biztan dago gaur, bidea topatu degula, asmatu degula bidearekin, baina niretzako askoz ere garrantzitsuagoa da, batez ere nola egingo degun bide hori ez, eta elkarrekin egingo dugu bidea, eta hor jartzen dut nik batez ere azpimarra. Areto hau, begiratzerik besterik ez dago, horretaz jabetzeko. Ospatzeko asko dugu gaur, zalantzarik gabe, elkarlanearen emaitza eta praktika onaren adierazgarri da gaur hemen ospatzen deguna. Kabiako 12 egoitzetan, lan egiten duten 116 zaintzaileek jasoko dute gaur euskera B2 mailaren aitortza. Aurkeztu direnen 184ak gainditu du froga, emaitza ezin hobeak. Baina honen atzean dagoen helburua zein da? Egoiliarrei ematen diegun arreta oraindik eta hobea izatea. Hauen naia eta batez ere beharra kontuan izanez. Kalitatezko zaintza eta arreta ezin direlako ulertu hizkuntza berdintasunaren ikuspegia kontuan izan gabe. Horregatik lehentasuna beti adinekoen arretan ipintzen dugu. Euren hizkuntza hautuak eta eskubideak errespetatuz. Gure helburua zaintza eta arreta onena eskaintzea da. Erabiltzaile bakoitzaren nahiari eta batez ere beharrari erantzunez. Eta nola ez, berriz diot, hizkuntza kontuan hartzeko aspektu garrantzitsuetako bat da. Kontuan izan behar dugu gainera, askok euskaraz hartatuak izatea zaratago, arreta euskaraz jasotzeko beharra dutela. Kasu askotan, erderaz ez direlako ongi moldatzen. Erderaz ez dakitelako, edo kasu batzuetan, ahaztu ere egin dutelako. Kabian, sarrerako valoraziotik hasita, erabiltzaileen eta familien hizkuntza autua errespetatzen da. Eta lan hizkuntza euskara izan dadin sustatzen da. Hasieratik gainera, 2015ko urrian bertan, kabiaren sorrerarekin batera,
erakundean euskera nola txertatu landu zan Kabiako eredua eta lehentasunak zehaztuz. Hizkuntza berdintasuna Kabiaren sorreratik jarri da balioan eta hainbat irizpide zehaztu ziren orduan eta horiek sakontzen jardungu geroztik. Hizkuntza ahozko harremanetan, jende aurreko ekitaldietan, lan hizkuntza bezala, dokumentoetan, sare sozialetan, irudi korporatiboetan, eta bar. Kabiako egoitzetan, euskera nagusi izatea nahi dugu. Langile orok lehen eta azken hitza euskaraz egitea. Eta horregatik, euskera B2 maila aitortzak emateak izugarrizko balioa du. Ahozko euskera maila neurtzeaz gain, langileen motivazioa eta erabiltzaileen naia eta beharra asebetetzen ditugulako. Arreta eta zaintza hobeago bat eskainiz. Hizkuntza gaitasunak lanari lotuta egon behar du eta horretarako metodologia berritzaileak garatu behar ditugu. Etorkizunera begira, aitortza hauek agiri bihurtzea izango da urrengo pausoa. Beti ere, Eusko Jaurlaritza eta ABEarekin elkarlanean jarraituz. Kabiaren misioa, mendekotasun egoera dauden adineko pertsonei egoitzetan eta eguneko zentroetan zaintza eta arreta ematea da, eta bide horretan sakontzen jarraituko dugu, gaurko aitortzak ofizializatuz, eta geroz eta langile gehiago animatuz parte hartzera eta euskeraz aritzea. Lan horretan paper garrantzitsua jokatzen duzue zuek guztiok, bai enpresetako ordezkariok, baina esango nuke batez ere lankideok. Langiroa euskeraz eraikitzen baduzue, badugu, egoiliarrekin euskeraz aritzeaz gain, zuen artean euskeraz aritzen bazarete, bagara, ez dakitenari lagunduz hizkuntza berdintasunaren emango ditugun aurrera pausoak askoz handiagoak izango dira. Nire aldetik besterik ez, benetan pozik ez, arro, oso arro gaude zuen lan eta esfortzuagatik. Zorionak eta mila esker bihotze zuetako bakoitzari, baita bertaratzerik izan ezin duten guztiei, eta, bueno, zuzenean nik hitza pasako diot Bingen Zupiriari, sailburuari. Egunon, Andre eta Jaunok. Bani ere arro eta pozik etorri naiz ekitaldi honetara, guretzat, bai kultura sailarentzat, bai hizkuntza politikarako sailburu ordetzarentzat garrantzitsua da Gipuzkoako Aldundiarekin egin dugun ekimen hau, ABEaren lankidetzaz, eta garrantzi berezia ematen diogu Kabiaren inguruan dauden egoitzetako langileek hartu duzuen erabaki honi. Zorionak beraz, lehenengo eta behin, eta eskerrona ere bai. Eta ez zuei bakarrik, ez bakarrik azterketa gainditu dezuen guztioi, badakigu 128 pertsona izan direla alegina egin dutenak, eta naiz eta gaur egin dauka alegin hori akreditatzeko modurik izan ez, haie ere bidaltzen dizkiegu gure zorionak. Maitek aipatu du eta lotu du euskararen erabilera egoitzetan zerbitzuaren kalitatearekin. Gu konbentzituta gaude, Jaurlaritzan eta Hizkuntza Politikarako sailburu ordetzan, kalitatearen kudeaketan txertatu beharra daukagula euskararen erabilera. Iruditzen zaigu, organizazioek beren baitan hartzen duten konpromiso horrek garrantzi berezia ematen diola euskararen kudeaketari eta berdintasunaren, hizkuntzaren berdintasun kudeaketari. Gaur egon, euskarak duen erronkarik handiena erabilerarena da. Urtetan, aurrera pausu handiak eman dira, batez ere hezkuntza sistemaren bitartez, eta euskara ikasi dugun pertsonen kopurua handitu eginda. Baina hizkuntza bat ez da buruan gordetzeko tresna bat, benetan komunikaziorako tresna izan nahi badu, ba burutik eta bihotzetik Espainietara atera behar du, eta erabili egin behar dugu.
Beraz, erronkarik handiena, ikaskuntzan eman ditugun eta irakaskuntzan eman ditugun pausoen ondoren da euskara erabiltzea. Horrek egingo du hizkuntza, horrek egingo du euskara hizkuntza bizi bat. Eta zentzu horretan, zuek lan egiten duzuten gune horietara. Hizkuntzaren erabilera eramatea oso gauza garrantzitsua da. Hizkuntzarentzat eta zerbitzuarentzat. Hau ez da egiten inok derrigortuta. Egiten da, pertsona batzuek premia hori dutelako eta premia horri euskaraz erantzun nahi diogulako. Eta horregatik ematen dioguk garrantzi berezia ekimen honi eta zuek egin duzuen aleginari. Eta esan nahi dizuet, neurri batean, esperientzia hau, esperientzia piloto bat ere izan dela. Uste dut, urte askotan, hizkuntzaren ezagutzaren inguruan jarri dira horrelako neurri batzuk, eta badirudi, ez dakit zen maila akreditatzeko gai etzan personak, ez zaukala, euskaraz hitz egiteko gaitasunik, eta ez zaukala arrestasunik. Hemen, maila bat jartzen da. Zuen kasuan, bebi maila da. Bebi mailan, euskara erabiltzeko gaitasuna duen personak, gaitasun linguistikoa handia du, eta ez da gutxietsi behar. Eta gainera akreditazio hauetan, ez gara joan idatzizko azterketa potoloak egitera, helburua ez da danok, ez da gita txagak bezala babakoak eskribitzea, edo axularrek bezala gero eskribitzea, ez? Azkenean, helburua da, hizkuntza komunikaziorako tresna bat izatea, eta kasu honetan, euskara gaitasun bat eukitzea, gure personen arteko harreman honetan eta lan arteko harremanean. Eta hori, zuek egin duzuen ahalegin eta proba hauen bitartez, bermatzen duzue eta gainditu duzue. Beraz, zuek eredu izango zara eta zentzu horretan. Ikasi duzuen euskara hori erabiltzen baduzue, lortuko duzue. Hizkuntzaren rekuperazioan da normalizazioan daukagun ahaleginik potoloenarekin bat egitea. Bata, ezagutzatik, erabilerara pasatzea. Eta lortuko duzue, modu praktiko batean, hizkuntza izatea gauza erabilgarri bat, komunikatzeko balio duena. Hori data bere helburu nagusia. Beraz, Jaurlaritzaren izenean, Maiteren izenean ere bai, Gipuzkoako Aldundiaren izenean, eta Kabiaren zuzendaritzaren izenean, zorionik beroenak eta eskerrik asko. Eskerrik asko Maite Peña, diputatu andereari eta Bingen Zupiria, sailburuari bere hitzengatik, eta orain bideo labur bati ekingo diogu, solasalditxo baitere, labur bati ekin aurretik. Ona bideoa. Ni Sarai Arellano naiz, San Jose Goitzako langilea. Natibida. Asko txikoa. Ni Nekane Zurdupen naiz. Ni Milano Lazoñaka. Asko txikoa, arregotxea. Ni ere Nieves Altuna, Aitameneko langilea eta lantokixa Iturbide Goitza Arrasatetik. Euron lanetan, familixako harremanak, eta langirua geixena euskeraz egin de, porque claro, 80 urteko pertsona batek euskeraz bizi izan da. Orduan, sartzen baldin bada residentzia batera, bere biziera ezin da aldatu. Alkargo euskeraz etxea. Bai, guk launek euskeraztin euskeraz etxeu. Ezko ez dakide, erderaz itzeiken, orduan importanti da, behaxekin lantzia. Euskeri. Lehen langile gutxi ginen, eskuera utzin egiten genuen, baina gero erdaldun jende asko sartu zen langile erizain laguntzaile bezala, eta orduan erdera joera ondi sartu zuen. Lankidi badaude, zaxeatzen nahi dina, ikisten nahi dinak behaixek eta behaixeken nahi debe geuk bat dakigunok behaixekine euskera zikia. Nera nabakiz bat asko etortzen die, nek zailtasun da eskuet erdera zilegu neuke. Bizan berbalima, nire hizkuntza eskuera izen da, eta hemen diken kanponik eskuera egiten dedana. Bizitza soa. Geixena da, geure burue kontzintzatzie euskera zinber deula, eta behaixekine lantzie euskera hori. Sartu gera giro euskaldun baten. Danok, nik uste dut ez bakari langileak, residentziak ere bai. Bueno, harreman horretan... Euskera girua sortzen dabil. Bai, zehose biztu egin da zehose bai. Hori genuen agindu bezala bideo laburra, zoragarria, egiten duzuen lana.
Honakoan, sola zaldiari ekingo diogu aurrera eta horretarako lehenik mesedez Aitameniko Niebe Saltuna bertara dadila, biharko Itzia Raspiazu eta Eulen enpresako Vanessa Zerrajero. Hirurak mesedez, etortzaitezte, ez izan lotxarik. Honako set improvisatu honetan hortxe izango ditugu. Ez dakit, elkarrekin ezagutzen duzue edo... Ointxe bertan aurkeztu duzue. Primeran. Bueno, nik galderatxo bat bai egin nahi nizuen, eta pixka bat, ez dakit, nola bizi izan duzuen esperientzia hau. Hirurok, lasaitasun oso zitzegin, bata bestearen ondoan sartu, esan ezagun ez gaude olako ekitaldi serio hietako baten, askoz lasaiago egongo gea, eta nik bai zuen esperientzia hori pixka bat, ba, nola bizi izan duzuen jasotzea nahi nuke. Dakit, zuri begiratu zaitut lehenik, eta zu hasi bidez. Bueno, bueno, niretzako eta guretzako ere bai langileentzako residentzientan izan da lehenengo azterketa, azterketa nola egin. Ba izan da astindu bat bezala, ez? Porque euskera erabiltzen dugu egunero, baina bueno, falta zan argi biztutze bat, argixa, ez dakit momentu bat, eta azterketarekin momentu hori agertu da. Orduan, bueno, ba, hartu dugu kontzientzia, euskara erabiltzeko gure artean. Eta ez bakari gure artean horre esateten bezala, ez dakit giro bat sortu, ez, residentzietan. Hori da, biztu danan ere ustetan. Ba, gu hazi geha pixkat, pixka kontzientziatzen baita, zuk esan desun bezala, ba, jo dana dakigu, hile dana dakigu euskara zitzeiten, baino, igual, segun ze goilerro, gehi igual, gure artin, ez gaude oituta euskara zitzeitia. Eta nire ustez, honek lagundu dugu pixkat, ba, txip hori aldatzen. Da, euskerako aztia nola auki genuen azte bat euskeraz, ba horre, horre esan genuen jo, ba horre, pixket, gure arti meintzet, euskeraz hasi berrea hitz egiten da. Hori, aurre lagundu digu pixket, ba, pixket azten da jendie, beste gukin dugu auxiliarra bezala, baino garbitzaileak eta baita, ba, behaieke, jo, ba, gure nahi dugu azterketa, ba hori, baita animauta bezala, eta, esatezu, jo, ba, ondo, guztoa. Primera, primera. Bueno, guk oso residente txikixa da Elgoibarkoa, baina nik uste beti indegula, bai euskeraz da bai erderaz, Elgoibaren igual bastante erdaldun ere dago egualiarra. Baina ba, nik uste langileek hartu degula oso ondo, ze beti gaude kalifikatuta ez daukigula euskeraz bezala, ez? Ni baintzat ez dut sekula euskeraz ikasi, baina euskalduna izan naiz beti, jaiotatik. Eta beti ba, ez daukazu egarik, ez daukazu orduan ematen du ez dakizula euskeraz. Ni beti izan dira, jolin, ba, erdaldu nahi ditzen badiote esan mina, seguru ez dutela gainditzen, ez? Baina, bueno, ba, esperientzia politxa izan da, boste aurkeztu geha orain dibakari, badao jendea gehiago nahi duela, gero ere bai dara mate pare bat urte edo euskera erakusten nahi duen nahi, ondo etorri zaizkigu abekuak eta lagundu digute pixkat esamia nola itzen den prestatzen hori izan da pixkat igual bildurra neukan, ez? Baina oso esperientzia politxa. Eta nik uste euskaraz beti itzen dela, bai, aste hori oso politxa izan zen, ez dakiz zenek zein izan zen. Euskarak, hori, hori oso politxa izan da, oin beti jokatzen, azkenean beti juten gera ahaztu itzen da, ez? Olako gehiago egin beharko litzaken ere ustez ere. Gainan ere ustez hartuta gaude, oza, gaude segun zeinekin erdera zen. Bai, badakizu zeinekin behar desu erdera zeinekin euskera. Oitura falta. Baina gure artean, ba, olako aztetxoak eta lagungarri izan da horretan, baita. Oso, nahitzat, euskara, uste dut garbini hortxe dugula pozik egongo dela, baita ere, eta bire. Bueno, nik ere pixka jakinaiko nuke martxan, gaude, prozesu honetan, bingenek esan du euskara bizia, bizirik egon behar duela, gune guztietan baitere, noski nola ez honetan. Eta pixka bat, zuen egunerokotasun horretan, nola bizi izan duzuen esperientzia hau edo ze eragin duen egunerokotasun horretan? Nahiko nuke pixka bat, hiruroi, nahi duzuena. Ni dakat seme bat eta arek, euskerako esan mina are parrez hasi zitzaidan. Ama, euskera inberdezu, oza, arei, bai. Porque beha jei egite jo bete, gero segun ze kuadrilak handa zabiltz, erdera zitzaitezu, ba, betikua. Baina beha jei, ni beti umiai euskeraz. Da orduan, komo que are harrituta. Zure adinakin da baina euskerako esamina. Eta nik lehen esan izutena, beti ematen duz dakigula euskeraz. O, ez dakizuta, orduan... Titulua ez duz. Bai, eta beti euskaldan duna sentitzu naiz, orduan, politxa izan da, bai, bari, etxian ere, pozik, eta gero, ah, jainditu degula, eta ez dakit.
Gero ere bai, aberasgarria da residentzian lan egitea, porque pertsona nagusiak ere dauke euron hizkera, hitz asko galdu egiten die. Orduan entzutzen dugu, ba bueno, euron ez dakit, euron hizkera hitzak ere rekuperatu eta bueno, ba, gu por ejemplo, dakat anedota bat neri barreguri ematen ditzena daukat, daukagu residente bat oso nagusia eta baserritxarra dana. Eta bueno, ba bine esan nion, bueno, izena da, bueno, este desango bere izena. Eta esan nion, bueno, arratzaldian daukazu podologua. Eta hori zer da bata, atzazkala konpontzeko eta hori perratzalia bizi guztian izan da. No? Eta olako gauzak, eta klaro, azteziak gogoratzen zenbat galdudan hor olako gauzetan, ez? Eta bueno, ba, ez da, igual esaten diot askotan, arratzaldian zer egin behar dezu bata, ato jorran, eta olako baserriko gauza, baserriko hitzak eta rekuperatzia oso aberasgarria da nire ustetan, eh? Nik disfrutatu egiten dut. Zuek hizkuntza hori ere berreskuratu dezakezu. Bai. Memoria nortxe dagoela. Bai. Iztegi berezi hori. Bai. Eta erabiltzaileen ikuspegitik, zer diote beraiek? Bueno, ba, pozik esate izut, berak esaten duena, euskaldun zahar asko dago nagusiak, ba, hori, orain euskeraz ikasten deben gazteak edo, ba, ez daki, askotan kostatzen zaie ulertzea, hitzak eta gauzak eta askotan etortzen dira, haizu ez diot ulertzen, aber zer esaten duen, baina, bueno, ba, nik usteet pozik, eta jendea, nik igual euskaldun zaharra naiz, nahiko lasai jo naiz, baina euskaraz ikasi duena pixkat kostatu zaie jutia, o bildur gehiokin jundira samietera, orduan, ba, oso animatzen, egoliarrak ere animatzen, eta gainera gainditu dabe, oseak, pozik. Zerbait, esategorik. Nik azken gauzatxo bat, bai. Erresidentzietan egiten den lan hori euskera ere bertan txertatzea ere oso importantea da. Batez ere bereziki zuek oraintxe bertan aipatu duzue adin, bueno, adin nagusiko asko behintzat, ba, euskaldun petoak direlako eta gaztelaniaz, bueno, traketx dabiltzalako. Orain hizkuntza horiek aldatzen dijoaz eta bueno, elebidetasun hori ere pixka bat zuen erresidentzietan, zuen egoitzetan nola pixka bat ikusten duzuen? Nik ikusten, ze, depende, o zein egoiler da hon, asko batzu daude bai, euskera zitzein berdio zutena, baino gero baita jende asko kanpotarrak, etorritakoak, estremadurakoak, da hoiei ordun, bada hoa oraindikan jendea erdera zitzein bertzako nahi. Asko. Bai. Asko, ez dakite euskera zere egoiler asko. Bai. Egoi bale maintzat, esango nuke erdia igual ez, baina asko. Baina, bueno, zu badak izu zeni zuzendu behar zaren euskeraz, zeni erderaz, eta orduan itxan diezu bati euskeraz, da urrengoari erderaz, eta gero... Baitxa ere, gero giro horretan, azterketa inguruan, gertatu zen ere bai, bueno, ba, Eurobasak izen guk azterketa egin behar gendula euskeraren azterketa. Eta, bueno, batek esan zuen da zer, gaitik ez gehazten gu ere euron artian, residenteak. Bueno, euron, bueno, euskera apurtxo bat ikasten, zer deuz eurontzako euskera ikastia ogisa eskatzen, igual ogisa nolan eskatu euskeraz, edo ura, edo egunon, edo olako gauzak, ez orduan, giro hori sortu zen, ez bakarri langileen artian, baitxe ere, bueno, euron artian, ba, hau nolan esaten da, o bestia nola esaten da, ba, egun honak esaiozu horrela edo olako gauzak, ez? Orduan, bueno, giro hori nik uste dut azterketa biztu doala zehoz eta jarraipena, ba, importantia izango dela, pentsatzen dut. Kontzientzia piztu ditu, eta behintzat euskararen sustapen hori ere, bai. Ez? Bermatu edo bermatze bidean dugu. Ba, eskerrik asko hiruroi, ona dago solasaldi improvisatu honetan parte hartzatik, Nieves Altuna, Itziar Azpiazu eta Vanessa Zerrajiko. Orain mesedez, berriro ere, bai Bingen Zupiria eta bai Maite Peña Anderea, igo zaitezte holtzara, esan behar nuen, oraintxe bertan, holtza bat da, azken finean. Ba bueno, guztio espero duzuen unea iritsi delako, alegia aitortzen banaketa. Lehenik, aitameni enpresarekin hasiko naiz. Bertara dadila, Nieves Altuna, mesedez berriro ere, Nieves. Txalo, bueno, ba, Nieves, etxak, mesedez. Bertan geratu gero. Jarraian, aitameniko
Irune Agiriano, mesedez, bertara dadila. Txalo bat berari ere. Jarraian, Josune Olmedo. Ester Eriz. Amaia Torre. Janire Morales. Bertaratu, jarraituko dugu, Miren Agurtzane, San Sebastian, Miren Agurtzane, bera ere ez dugu bertan, Beatriz Anduaga, horrein, txalo bera bat, Beatriz Antza. Maria Elvira Alonso, eta erregine telleria. Nork esango zizuen gaurko honetan ere diploma banaketa horietako batez parte hartuko zenuten. Hori Aitameni enpresari dagokionez. Honakoan biharkorekin hasiko gara. Bertara dadila mesedez Itziar Azpiazu. Baitere, Mari Luisa Agirre Zabala. Fátima Romoez. Hori biharko enpresari dagokionez, eta oraintxe klesera pasako gara. Bertara dadila Zigor Larrea Amilibia. Izaskun Usandizaga. Eta Estibaliz Etxezarreta. Orain, klese alde batera utzita, Eulen enpresara egingo dugu jauzi. Anabel Artola. David Guisado. Esta bertan, Mari Carmen Gabilondo. Eta Vanessa Cerrajero. Zu eta biok enpresatik, Jorge Naur. Baitere, Lourdes Larrarte.
Eta azkenik Maider Garitano. Horixe, aitortza banaketa. Esan dudana, arraro egingo zitzaizuen gaurko honetan, honea etorri, eta hainbatetan filmetan ikusita bezala, ez da, hortxe, daia ezer, hemen agertokian Maite Peña, diputatu nagusia, eta Binez Zubiria, sailburuak, ba, aitortza horiek banatzen. Orain mesedez bertara daitezela enpresetako arduradunak. Aitamenitik, Deiane, Madina Beitia, Biarkotik, Jon Olaizola, Klesetik Jorge Ortega, Eulenetik Antonio Rufo, eta zu eta biok enpresatik Ziortza Artola. Ba, jarraian, deitu zaituzte dan bezalaxe, ba, itamenitik Deiane, zuri pasako dizut, itza edo zuri emago dizut, hemen txutziko dut mikroa. Bueno, eguerdion danoi, eta ba, mila esker Aitameni ekitaldi ontara gonbidatu izanagatik. Aitameni bi erakundek osatzen daue, Aitameni Ospitalea eta Servizio Sozialez Aitameni, mila langile baino gehiagokin. Eta bueno, garrantzitsua da jakitea Aitameni Jesusen Bihotz Sakratuaren Aizpa Ospitalaren kongregazinokua dela. Eta kongregazio honen gobernu generala erroman dau eta Aitameniri dagokizun gobernu provintziala barrez Madrilen, ez? Honekin esan gurotena da, ba, historian zehar Aitameniko zuzendaritzan ebalidan hizkuntza erdera izan dela, gaztelera izan dela eta oso errotuta egon dela. Baina, bueno, ba, 2017 geroztik ero, bueno, ba, nik uste dut kontzientzia hartzen hasi zela zuzendaritza eta ba, lehen urratsak emuten hasi ziren. Euskara batzordia berez, 2016 sortu zen Aitamenin, langile talde batek osatuta, arduradun batekin, eta arduradun hori bera zuzendaritza batzordeko kide da, ez? Orduen, esan bidana da, ba, arrazkero Euskara batzordeak zuzendaritzan babes osua eukidogela eta urratxa asko emundiela. Horla, ba, 2016 Aitamenik emun kooperatibiaz itzarmen baten sinatu duen, eta arrazkero, ba, emunen aholkularitzapeien da emunen eskutik, ba, Euskara batzordia lanien hasi zen. 2016-2019 Euskara plan estrategiko bat egin zen, eta bueno, ba, gure zentro eta egoitza guztietan Euskara gaietarako erreferente bat izendatu zen. Ez, ba, Euskara plana gure zentro eta egoitzara guztietara jakinarazteko eta zabaltzeko asmoekin. Hizkuntza irizpide batzuk zehaztu ziren, Euskara ikasteko diru laguntzak zehaztu ziren, eta bi dokumentu horiek zuzendaritza batzordeak onartu, eta langile guztiei ba, jakinarazi eta zabaldu zitzaien. 2016 geroztik Euskara eskolak antolatu dira gure zentro ezberdinetan, oso harrera ona eduki daue eta datorren ikasturtera begirabe ba, ba antolatu nahian gabitz. Eta egisa da, 2016-tik ona langile asko diela Euskara ziurta gisa lortu dauenak, ez? Batzuk die gure zentruetako Euskara eskoletara etorri dienak, beste batzuk agian Euskara eskola honetara etortzeko aukerik ez dauki, baina udale euskalte gisetan klasia jaso dituzte, eta beste batzuk barrez die deialdi libreetan aurkeztu eta lortu daunak. Eta bueno, ba, aipatzeko da horrek oso giro polita lortu dauela eta bueno, kontagiozu edo bai, ez? Askotan geure burua gutxi itzitzen du, pentsauaz ba ez daukola euskara ziurtagiri hori lortzeko aukeraik ero, ez? Baina ikusten dugunien gure lankidiek lortzen daule, ez dut, ba, honek lortu badau, ba, nire, ba, zeatik ez, ez, ba, horren ariren ikuste dut, ba, beste batzupean ibetan dabitzela, eta oso eraginkorra izeten dela. Euskaraz egoki idazteko ikastaropean antolatu izen du, eta gero aldiro, posta elektronikoz Euskara pilulak zabaltzitu langileen artien, ez? Diela aholkulu txikiro labur batzuk Euskaraz egoki itzeiteko eta idazteko. Aurten, maiatzean, bikain
zelan da, evaluaziora be aurkeztu gara, eta bikainen jarritako langa gainditu espoube, ba, bueno, arrogaz, ba, lortutako emaitzak inez, bikaineko evaluazioa prestatzeko lanin jogun prozesu hontan, ba, konturatu gara, ba, ba, kultura aldaketa bat egon dala itamen inez, euskararen presentzia eta erabileraren askundia itzela izen dala, azkenengo, bueno, 2016 aurrera, zuzendaritzan eta langileen implikazio handia dauela, ez? Danok horren kontzientzia hartu dugu, eta zerbitzu hizkuntza eta lan hizkuntza euskaraz bermatzia ez da euskara batzordien da honen arduradunen lana, ez? Gusto konturatu gara da danon langile guztixon eginkizuna ardura eta erantzunkizuna dala, ez? Euskara batzordi izango da apur bat dinamizatzaile eta bultzatzaile, baina azkenik danon esku dau, langile danon esku dau, ba zerbitzu horrek euskaraz bermatzeko alegina. Gero euskara bultzatzeko ekimenetan be parte hartu dau, 2017an Oñatiko kilometruetan, 2018ko euskaraldixan be zentro eta egoitzetan oso ekitaldi politiak antolatu zien honen inguruan, 2019an korrikan be parte hartu dau, eta ba uste dut arrogaz ba aurrera emuten dien pauso honekin. Aurrera begira daukoguen erronkak bada bueno, ba lanien jarraitzia, ez? Momentu honetan 2020-2023 plangintza estrategikoa prestatzen gabiz eta asmuak die, bueno, ba zentro guztietara heltzie eta eragina heldu ezik eragina be hobetzia, ez? Saiatu bigara 8 hizkuntza euskaraz izaten. Gure erabiltzaile eta hartzaileen hizkuntza autua zentro eta egoitza guztietan jasota dauku, baina ez era sistematiko baten, ez? Orduan gure duguna da hizkuntza autua sisteman txertatzia. Eta bueno, azken finean da ezagutza indartu, ez? Indartzen jarraitzia, ba kontratazioen bitartez, ikastaruen bitartez eta baliabidea jarria, ez? Langileak motibatuta ikustetu, baina bueno, ba motibatu beharra dauela uste dau. Dakixenak euskara erabiliz, eta erdizka dakixenak ero ez dakixena, ba, itxera animauaz, ero ikastera animauaz, ez? Azken finean, ba, euskara gizartera zabaltzia da gure helburua, ez? 2016an, aitamenin euskararen gurpila abian jarri zanetik, langile asko die, ba, gurpil hori etengabe bultzatzera etorri dienak, ez? Eta, bueno, ba, arrogaz, ba, horrek emuten dituen emaitzakin. Eta espero dugu, ba, jarritako helburuak betetzen jarrituko duela. Mila esker danoi eta egun honen zen. Guardia, danoi, lehen da bizi eskerrak eman kultura eta hizkuntza politika oso helburuari, baita hizkuntza politika oso helburu ordeari ere, gizarte politikako foru diputatuari eta hizkuntza berdintasuneko zuzendari nagusiari. Baita Kabiako jende guztiei ere. Langile nola ez, baita eskerrak eman, behaien esfortzuagatik ez bazan izen, ez ginelako amenongo eta ez genitulako emango aurrera pauso hauek. Bereziki Kabiari, enpresekin kolaborazioekin lortzeiteun gauzatik. Nik uste euskara elementu desberdintzailea bezala tratatzeala gaur egun Kabian barruen, eta hori guretzat eta langileentzat behaien esfortzue emaitza bezala ikusteko oso garrantzitsua. Hizkuntza berdintasunaren arloan, biharko Gipuzkoak 2014 urtetik lan asko egiten nahi da. Momentu hortan, lehenengo euskara plana jarri zen martxan, San Jose Azkoitiko egoitzan. Gaur egun, Elgoibar da Donosti aldera ere zabaldua plan hori. 2014 urte hartan, eman ziguen bikain zilarra sarile. Gaur egun, pixkete evoluzio ikusteko, euneko 70-an erizain laguntzaileen euneko 70-ak, euskara perfilaga dake esango nuke. Eta, oindala 5 urte, hau da planak martxan jartzen hasi zinen, 115 bakarri zan. Nik uste garbi ikusteala, gure orientazio enpresa bezala dela, euskara mundura zabaltzia. Euskara gure etxietan erabiltzia. Gehien bat kontun izan da, leheno aipade zuen bezala, geroz da pertsona gehiago gaula, euskara munduen bizi dana eta euskara munduen jaio eta bizi izendana.
Horretik, lanik jarraitu berdeu, pertsona hauei euskeraz arreta emateko. Enpresa bezala gure ingururarekiko erantzukizuna kontuan izan da, nik uste baita ere garrantzitsu gala, kontun izatik pertsona hauen nahiak. Irreala izango zen, egun batetik bestera, gure arreta osue euskeraz ematea. Baina nik uste, pixkenaka, pauso, hitz gutxi batzu ezazita esan da bezala, lortuko alabiria. Ta baita ere, azkeneko idea bezala, garrantzitsu irutezat, etxi barruetan, egoitza barruetan, elkar lan egin berdan gauza bat gala. Ez da pertsonakiko gauza bat preparatzi bat gerri, baizik eta elkar lan baten inguruen sortukoan gauza bat da. Orduan beste behin, eskerrik asko da noi. Eguerdion, ba, ni euskara eta gure kulturari buruz gauden ez hitz egiten, ba, iruditu zait polita izango zala bertso bat botatzea. Aber, nola ateratzen zaidan. Hemen presente dauden guztiak nahiko nituzke agurtu eta proiektu hau martxan jarri izana ere eskertu nagusien zaintzan dabiltzetenei horrela aukera zabaldu atxo bakarreta pasaiako langileak goraipatu 2012etatik lezek euskeraren aldea postu bikain ziurtagiria eta euskara plana sustatu baina gauza guztien gainetik aspektu bat ziurtatu gure egoitzetako nagusien ongizatea bermatu. Eskerrik asko. Pues sí que la has puesto difícil. Joder, pues sí. Bueno, pues nada, uno, yo voy a hablar en castellano. Me toca el grupo EULE. Fue fundado en el año 62. Actualmente estamos presentes en 14 países y damos empleo a unos 80.000 personas y en Euskadi estamos aproximadamente unos 3.000. Aunque efectivamente es una empresa multinacional, pero lo que muchos no saben que es una empresa que se creó y se fundó en Vizcaya. Y como también podéis ver, estamos muy, muy cerquita a celebrar nuestro 60 aniversario y espero que sean muchos años más, ¿no? La gran obsesión de la empresa de EULE ha sido desde el inicio, siempre ha sido y será la formación de nuestros empleados. De hecho, tenemos nuestro propio centro de formación y recientemente se ha creado la Universidad de EULE con el objetivo de acercar a lo máximo posible la formación a la demanda de los trabajadores, ¿no? Formación que está basada fundamentalmente en la cultura de los valores y en técnicas y aprendizaje de habilidades para el desarrollo de la actividad. Dentro de este contexto, evidentemente el euskera, nosotros llevamos a muchos años implantando e impulsando el euskera como idioma de trabajo en todos nuestros centros. Es decir, que la EULEN tiene varias empresas y la que se dedica al tema de social, todos los mandos intermedios, menos yo, todo el mundo habla perfectamente, está formado perfectamente en el euskera, y lo que estamos haciendo es animar a estudiar a todos aquellos trabajadores que no saben, participando en grupos de euskera que se están creando en los diferentes centros, y sobre todo lo que estamos haciendo en la mayoría de los casos es aportando una ayuda económica fundamentalmente que viene a ser en torno al 75% para que puedan acudir al euskaltegi. Y además también estamos haciendo de forma paralela, estamos implantando ya un plan para toda la empresa, ¿no? Como no puede ser de otra forma, agradecemos esta iniciativa de Cabía para
por el premio y el esfuerzo de nuestros trabajadores y que esto que anime mucho más a hacerlo de esta forma, ¿no? Pues nada, muchas gracias y seguiremos en la lucha. Kaixo, egunon. Zu eta biok oindala ia 24 urte sortu zen eta esklusio sozialen eta lan mundua txertatu nahi zuten emakumeei beste aukera bat emateko. Gaur egun ere, pues helburu horrekin trinko zeitze dugu eta horri eutsi nahi dugu. Ta bestalde, ba bueno, euskararekiko enpresak kooperatibak izan duen erabilera desberdina izan da. Hasiera baten, ba bueno, sortzezien plangintza, euskara plangintza erraldoi batzuk oso polita gelditze zienak paperen, baina azken finean emaitza positibo oso gutxi emate zituenak. Beraz, bueno, guain dela bi urte erabaki izan nolabait gure lankiden errealitatea mugatzea eta errealitate hori aztertzea. Konturatu ginen gure lankidek bi errealitate desberdin zituztela, bata zen euskararekiko jarrera positiboa agertzen zuen langileak eta beste bat izango genuen, bueno, euskararekiko jarrera ezkor bat agertzen zuen langile hauek. Eta, bueno, sortu zena izan ziren metodologia ezberdine, ba, bueno, jarrera ezkor hau aurkezte zuen pertsona hauei nolabaiteko motivazioa lantzeko. Ez behaiek baztertuta utzi eta jarrera positiboa aurkezte duen pertsona hauekin bakarrik landu. Horretarako 10 saiotako unitate didaktiko bat sortu genuen, zu eta bioken bertan, eta zaintza lanetara bideratutako komunikazio tresnak lantzeko eta egunerokotasun hortan egiten duten lan hortan ba pixka bat bultzada txiki bat eman eta motivazio hori pixka tarea egotzeko. Ze jakin badakigu motivazio gabe hizkuntza bat erabiltzea oso zaila dela eta ikasteko lana gutxi egiten dela. Eta bestalde egongo gineke beste taldearekin diela bueno ba euskaldun zarrak edo beti erabilera euskaraz egiten dutenak eta talde honekin saiatu ginen ez azterketak, perfilak eta holako gauzeta mugatzea, ze azkenen lana egiten nahi dan pertsona bat eta ikasketak alde batea utzi dituen pertsona batei esatea bebi perfil bat lortu behar duzu zure lanpostun segitzeko horrek beldurra asko suertatzen du. Beraz, bueno, saiatu ginen nolabaite pertsona talde hauekin bakoitzak bere motivazioa eta bere interesak piztu alizateko, saiatu ginen pertsona hauek, ba, bueno, beraien gaitasunak zeintzuk dien gogorarazten eta beraien autoestiman pixkat lanketa txiki bat iten. Ta hortako, ba, bueno, eskertu hemen agertu zaten erakunde guzti hori, ze gutzako oso erreixa izan da autoestima hortan pixkat landu eta bebi perfila lortzea ahozkotasun horrekin. Ze asko eta asko esate zuen azterketa bat guain, nola egin behar dugu idazten, ze euskalduntza alfabetatzeare beste arrealitate bada, eta gure lankide askok ba, bueno, erderaz ikasik die, eta bueno, pixkat horrek talka edo beldur hori suertatzezun, eta bueno, gure euskena plana ba, hoxe izan da, eta hortan seituko dugu pixkat, bai jarrera positiua daukatenakin eta ez daukatenakin, ba, bide desberdinak iten nola baite gure egoitzan euskeraren erabilera erabatekoa izateko, eta eskertu erakunde guztiei aukera honengatik eta batez ere gure lankide guztiri indezuen esfortzungatik eta oso harro gaudela zuetaz, bale? Eskerrik asko bost enpresetako ordezkarioi, hitzaldiaz gain bertso eta guzti izan baitugu gaurko honetan. Lehenik luntxa jasoko dugu, baina lehenik, mesedez, danak irten gaitezen familia argazkia egitera. Aldez aurretik, eta berriro ere, beste behin, gure eskertzik beroena guztioi. Eskerrik asko!